Eskola protokoloaren baldintzak salatzeko gaurko deitu duten irakaskuntzako grebak jarraipen handia izan du Ipar Euskal Herrian. Ikastetxe publikoetan zerbitzu minimoak ezarri dituzte, sehaskan greba egin dute ikastola batzuk itxiz, eta zentro pribatu katolikoek ere egin dute grebarekin horixe zoikoa dena. Ipar Euskal Herriko zein Frantziako gehiengo sindikarak deitu du greba eguna, guraso elkarteen babesarekin. Hala lehenbiziko protestarako hitzordua goizeko 11etan izan da Baionako suprefeturaren aurrean. Emmanuel Macron Frantziar presidentearen gobernuak eskoletan agindu dituen protokoloak batzea zaila da. Astero iragarpen berriak egiten baitituzte Paristik eta ikasle zein gurasoen aurrean lan egiten duten hezkuntza arloko profesionalek etengabe egokitzen ibili behar dute. Urtarriaren sartzerako protokoloak sorturiko arrangurak direla eta atzera pausua egitea erabaki du Jean-Michel Blanquer, hezkuntza ministroak. Hala ere, iragarpenek ez dute giroa lasaitu, ez da urtarriaren 13 honetarako antolaturiko greba mugimendua bertan behera utziarazi ere. Hezkuntza arloko langileek Frantziako gobernuaren eta batez ere Frantziako hezkuntza ministerioaren kudeaketa salatu dute. Izan ere, sindikatuen arabera gurasoentzat eta irakasleentzat ia ezinezkoa da protokoloa betetzea. Arratsaldeon guztioi. Eskoletako greba iparraldean eta hezkuntzarekin lotuta beste berri batek harrotu ditu hautsak hegoaldean. Eusko Jaurlaritzak eten egin ditu irale ikastaroak izurriaren egoeragatik. Irakasleak euskalduntzeko irale programako ikastaroak eten egin ditu Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak. Zirkular baten bidez jaso dute iralen erabakiaren berri. Pandemiaren egungo egoeraren eta ordezkapenak betetzeko beharren ondorioz hartutako erabakia dela azaldu du sailak bertan. Agiriak zehazten du irale programarako liberatutako irakasle guztiak bihar bertan beren erreferentziazko ikastetxeetara itzuliko direla eta lanpostu horretan egongo direla urtarriaren 28 arte egun hori barne. Gainera, epe horretan ikastaroak berriz hastari buruzko informaziorik eman ezean, etenda jarraitzen dutela ulertuko dela dio gutunak. Hala, euskalduntze ikastaroetan ari ziren 206 irakasle liberatu lanera itzuli beharko dira, COVID-19 aurre egiteko. Horren aurrean, ELA sindikatuak salatu du hezkuntza sailaren beste improvisazio adibide argi bat dela. Lan gatazkekin lotuta orde Eusko Jaurlaritzak grebarako eskubidea, langileen borroka eta sindikalismoa kriminalizatzen duela salatu dute Bizkaiko Metaleko, PCB-ko, Tubacexeko eta Petronorreko gatazketan salatuak edota auzipetuak izan diren langileek sindikatuen laguntzaz goiz honetan egin dute agerraldia Bilbon eta bertan izan da Aiara Durreta kazetaria. Horregatik beharginek eta sindikatuek eskatuko diote Jaurlaritzari lan gatazketan jarritako isunak eta salaketak indarrik gabe uzteko. Horrez gain, galde egingo diote langileen borrokan duen jarrera berraztertzeko Jaurlaritzari. Horiek horrela dinamika bat martxan jarriko dute, ahalik eta atxikimendu gehien biltzeko bai lan arloan, baita gizarte arloan ere. Dinamika beti ekingo diogu. Eskaria horiei eta manifestu hori ahalik eta atxikimendu gehien biltzeko. Bai lan arloan, bai gizarte eremuan. Bestaldetik, 2022ko sagardo garaia abian da, amak taldeko kidek dastatu aurtengo lehen sagardoa. Ekoizle kusta oso ugaria izan dute eta 9 milioi litro sagardo inguru ekoitzi dituzte. Bart izan da irekiera ekitaldia eta bertan izan zen Amaikako lantaldea. Gure sagardo berria! Trikitilari gehan etikan, sagardoa gure kulturan barne dago eta gure soinua zesanik ez. Tradizio, esango dugu tradizioa diala biak ere? Bai. Ostera pandemia ez da amaitu, baina atzuk hasiak dira bukaera hori irudikatzen eta egoera postpandemiko horretarako estrategia prestatzen. Espainiako gobernuak esate baterako plan baten zirriborroa ondo du. Izurriaren zaintza unibertsala pixkanaka alboratzen hasi eta Sentinela izeneko ikuskatze lausoago bat ezartzeko griparen eta sasoika azaleratzen diren bestelako arnas infekzioekin egiten den bezalaxe.
Praktikan horrek berekin ekarriko luke egunean eguneko positiboak zenbatzari uztea eta sintoma larriak dituztenei soilik erreparatzea. COVID-19ak gaitz endemiko bihurtzera joko duela uste dute administrazioek eta gertu ikusten dute fase aldaketa hori. Auziak baina eztabaida piztu du epidemiologo eta osasun publikoan adituak direnen artean. Osasunaren mundu erakundeak uste du goiztegi dela koronavirusa endemikotzat jotzeko eta gaitza fase pandemikoan dagoela oraindik gehitu du. Endemia, epidemia eta sasoikako gaixotasun kontzeptuak arinkeriaz erabiltzea ere leporatu izan diete zenbait adituk agintari politikoei eta ohartarazi dute gaitz endemikoek ez dutela zertan arinagoak izan. Gaur gainera autotesten prezioaren korapiloa askatu da, Espainiako gobernuak gehieneko salneurria finkatu baitu, eta 2,84 eurotan finkatu du hain zuzen ere, eta erabaki horixe horrela, kultur arlora egingo dugu jauzi. Orain izan ere, guran gaur magazinean, Jon Maia bertsolaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta nola ez, orain gutxi kaleratu duen kantu bat gara izeneko liburu disko berria izan du hizpide. Askotan gure burua definitzen dugu zer garen herri bezala adibidez, ezta? Oso termino juridiko administratibotan eta hotzetan ez da, igual, autonomia erkidego bagara, estatu bat izan nahi dugu, erresuma bat izan ginen, errepublika bat, ez dakiz zer. Eta, bueno, nik uste dut forma horiek guztiak iragankorra direla. Izan gaitezke garai batean gauza bat, hurrengoan beste zerbait izango gara eta horrela doaz mendeak, ezta? Baina beti izango garena kantua da. Hori da, ni zabaldu nahi dudan ideia, ezta? Milaka urtetatik datorren existentzia bat eta posible bada beste milaka batzuk iraungo duena. Eguneko lerroburuekin bukatzeko berriz, kiroletan, gizonezkoen atletikek Espainiako Superkopa lehiatuko du gaurtik hasita Saudi Arabian. Zuri-gorriek iazko kopako finalera iristagatik lortu zuten aurtengo Superkoparako sailkatzea, eta Atletico Madrid izango dute aurrean txapelketa labur honetako finalerdian. Irabaztekotan, igandean izango lukete finala Real Madriden aurka, atzo irabazi baitzuen Bartzelonaren kontrakoan. Bada eguneko lerroburuak horrela direla, aipatu legez, azken hilabetetako hainbat lan gatazketan, salatuak edo auzipetuak izan diren langileek elkarretaratzea egin dute goiz honetan Bilbon, sindikatuek lagunduta bertan beharginek eta sindikatuek Jaurlaritzari eskatu diote, lan gatazketan jarritako isunak eta salaketak indarrik gabe uzteko aiara daurreta. Grebarako eskubidea, langileen borroka eta sindikalismoa kriminalizatzen duela Eusko Jaurlaritzak salatu dute Bizkaiko Metala, PCB, Tubacex eta Petronorreko gatazkengatik inputatutako langileek eta LAB, ESK, CNT eta CGT sindikatuek. Horren berri emateko eta martxan jarri duten dinamika iragartzeko agerraldia egin dute gaur goizean Bilbon. Bertan, hitz hartu dute Aintzane Mendia, Tubacexeko langileak eta Zigor Azpiolea, PCB ITPko beharginak. Biak inputatu dituzte langile borrokaen ondorioz, Mendiak azaldu duenez, lan eta bizi baldintza duinak defendatzeagatik. Salatu nahi dugu, salaketa horien guztien atzean, langile klasearen borroka kriminalizatzeko, sindikalismoa kriminalizatzeko, grebarako eskubidea kriminalizatzeko, eta azken batean lan baldintza eta bizi baldintza duinak defendatzeko borroka ahalegin oro kriminalizatzeko saiakera bat eskutatzen dela. Sindikatu eta langileen ustez, kriminalizazio hori gainera erabaki politiko baten ondorioa da. Hala, Mendiak nabarmendu du zehazki erakunden eskutik etorri dela, eta bereziki Eusko Jaurlaritzaren eskutik. Gatazka guztietan, Eusko Jaurlaritzaren lehen ekarpena izan da, ertzaintza bidaltzeko protestak erreprimitzera, jipoitzera, akusazio faltzupean atxilotzera, eta Mozal legea langile askori aplikatzera. Horregatik, beharginek eta sindikatuek eskatuko diote Jaurlaritzari lan gatazketan jarritako isunak eta salaketak indarrik gabe usteko. Horrez gain Mendiak adierazi duenez, lakuari galde egingo diote langileen borrokan duen jarrera berraztertzeko. Inputatuen kolektiboak bilera bat eskatuko dio Eusko Jaurlaritzari langileen borroka kriminalizatzeari usteko. Lan gatazkatan jarritako isunak eta salaketak indarrik gabe usteko eskatzeko.
Horiek horrela dinamika bat martxan jarri dute, ahalik eta atxikimendu gehien biltzeko bai lan arloan, bai gizarte arloan. Hurrengo protesta urtarrilaren 25ean egingo dute, egun horretan metaleko 3 langile epaituko dituztelako. Langile eta sindikatuen esanetan bidegabeki epaituko dituzte eta mobilizazioetan parte hartzeko deia egin dute. Lan gatazkak izpide greba eguna dute gaurkoaren, Nafarroako adinekoen egoitzetako beharginek ELA, UGT, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek antolatu dute lan ustean. Hain zuzen ere, Nafarroako adinekoen egoitzen, eguneko zentroen, etxez etxeko laguntza zerbitzuen eta TL laguntza zerbitzuen sektoreko, ia 4.500 langilei egin diete deia, greba egunean parte hartzeko. Oharbidez sindikatuek adierazi dute, joan den maiatzaren 18tik lehen hitzarmen sektorial autonomikoa adosteko negoziazioak hasi zirenetik eta 8 bilera egin ondoren ezinbestekoa izan dela negoziazioan aurrera egitea. Azaldu dutenez, azken bilera astearte honetan izan zen eta hartan agerian geratu zen Lares eta Anea patronalek negoziazioan boikota egin zutela eta lan baldintzak hobetzari uko egin ziotela. Lan arloan ere egun beltzak behar ginentzat aste honetan langile bi dira eroritan, altuera batetik gora lan egiteak dakartzan arriskuak nabarmen geratu direlarik beste behin ere. UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek bakoitza bere aldetik Gasteizen batu ziren atzo asteleneko istripu hilgarria salatzeko. Aldiz, ELA, LAB, SK, IRU eta N sindikatuek gauza bera egin dute gaur Arabako hiriburuan eta bertan izan da 11ko lantaldea ikastegietako istripua berriz Ertelen egoitzaren aurrean salatuko dute bihar. Elkarretaratzeek jarraitzen dute Gasteizen asteleneko lan istripu hilgarriaren harira. ELA, LAB eta Euskal Gehiengo Sindikala gaur bertan bildu da Olarizun goizean. Sindikatuen arabera, lan istripuen oinarria, prekarizazioa, azpikontratazioa eta sektorearen lan baldintzak dira. 15 egun baino gutxiago besterik ez dira igaro 2022an sartu ginenetik eta dagoeneko 3 lan istripu hilgarri izan dira Euskal Herrian. Horietako 2 alturatik erorita eta 3. ez traumatikoa. Hemen gaude berriro istripu larri bat salatzeko eta gure ustez da beste adibide bat gertatzen ari dena batez ere sektore batzuetan eraikuntzan batez ere, ez? Zabaltzen ari da urbanistikoki ia parkeraino, horrek ekarri ditu hainbat ondorio, korrika eta presaka eraikitzea, azpikontratazioa, lan erritmo handiak eta horrekin bukatu behar da. Horregatik, galdetu nahi diegu erakundei, zer egingo duten hemendik gutxira ez egoteko hemen eta beste inon beste horrelako lan istripurik. Madria begira aldiz lan pentsio erreformen bueltakoak dira, bolo-bolo dabil zangaiak izan ere, bi eztabaidek hautsak harrotu dituzte azken hilabeteotan, hala Euskal Herriko pentsioen mugimenduak eta honeka Euskal Emakume Pentsionisten Plataformak herritarrei kaleak hartzeko deia luzatu die urtarriaren 15erako. Izan ere, larunbatean 4 urte betetzen ditu mugimenduak eta urteurrena ospatzarekin batera, pentsio erreformaren kontra zein pentsio publiko eta duinen alde egingo dute protesta. Bizkaiko pentsioen mugimenduak prentsaurrekoa egin du urtarrilaren 15erako deitu bituen mobilizazioak iragartzeko, baita babesa helarazi dieten eragileen berri emateko ere. Eta Jon Fano Bizkaiko pentsioen mugimenduko kideak egongo diren manifestazioen berri eman du. Datorren larunbatean, 15ean, bai Bilbon, bai Donostin, bai Gasteizen, bai Iruñan, bai Eibarren, bai Ondarrun, bai Lezarran, bai Tafallan eta bai Altsatzun manifestazioak egingo ditu. Izan ere, larunbatean, 4 urte betetzen ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak eta urteurrena ospatzearekin batera, pentsio erreformaren kontra zen pentsio publiko eta duinen alde kalera aterako dira eta Fanok berretsi du protestekin jarraituko dutela. 4 urte pasa ostean mobilizazioak egiten, pentsatzen dugu jarraitu behar dugula, inolako zelantzarik gabe.
Egindako agerraldian gainera, Fanok jakinarazi du manifestazio ez gain itzialdi bat egingo dutela Bilbon frantziskanoetan 16 orduz. Ostiralean, arratsaldean, entxierro bat egingo dugu Franziskanos, Irala auzoan, 20 pentsionista emakume eta gizonok parte hartuko dugu entxierro hortan. Larun batean, berdin dio nork gobernatu, guk pentsio publikoak defendatu, lelopean pentsio publiko duin eta nahikoak, soldata eta lan baldintza duinak eta kalitatezko zerbitzu publiko unibertsalak bermatzea aldarrikatuko dituzte. Era berean salatuko dute 2021ko azaroan onartu zen pentsio erreformak ez dituela 2011ko eta 2013ko erreformen murrizketak indargabetzen. Eta gainera, pentsiodunen aldarrikapen gehienak erreformatik kanpo geratu direla gaiztigatuko dute. Bestalde, honeka Euskal Emakume Pentsiodunen plataformak gaineratu du 1.000 eurotik berako pentsio guztien 72 inguru emakumeak direla. Eta deitoratu du, horrek pobrezia egoerara kondenatzen dituela adineko emakumeak. Horiek horrela Euskal Herriko pentsiodun eta langile orori luzatu diete kaleak betetzeko deia, bai Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak, bai honekak. Aldiz lan erreformari dagokionez, erreforma ez dute aurrera aterako lan itunen lehentasuna aldatu gabe, RZK, AIOTak eta Euskal Herria Bilduk iragarri bezala, ezezko botoa ematen badute lan araudi berriak ez du babes nahikorik izango kongresuan, negoziatzeko prestaude, baina testua aldatzea nahi dute. Negoziazio betean ari dira alderdi politikoak eta argazki hori mugitzen ari da horregaitik, ez da erraz aurre ikusten PPren 2012ko erreforma ordezkatuko lukeen araudia indarrean jarriko den ala ez. Dena den gaur-gaurkoz garbi dago blokeo egoera bat dagoela, PSOEk ez du ukitu nahi testuan, behar bada COErekin konpromiso bat duelakoaren baietzaren truke eta estatuko lan itunen nagusitasuna bere horretan utzi nahi du entzungo eginez Euskal Herriko eta Kataluniako alderdi abertzaleen eskariari. Erreformaren aurka bozkatzea 2012ko erreformaren alde bozkatzea dela helarazi die, PSOEk ezkerreko alderdiei alde batera utzitan, gobernuak PPren lan araudia baliogabetzeko promesa bete duen ala ez, eta eztabaidan sartu gabe ezkerrak aukera historiko bat galdu ote duen. Kalkulagailu atera eta kontuak egiten hasiz gero ordea, ezinezkoa ematen du erreformak aurrera egitea alderdi bakoitzak jarri dituen baldintzei eusten badie behintzat. Bestaldetik gaiz aldatuta aipatu dugu lehentxeago ere 2012ko sagardo garaia abian da, amak taldeko kideek dastatu dute aurtengo lehen sagardoa. Ekoizleek uzta oso ugaria izan dute eta 9 milioi litro sagardo inguru ekoitzi dituzte. Bart izan da irekiera ekitaldia eta bertan izan zen Amaikako lantaldea Udane Ardeo. Ekin diote 2022. Urteko sagardoaren denboraldi berriari iazko uzta historikoa izan zela nabarmendu dute sagardogileek eta orotara 3,5 milioi litro sagardo egin dituzte. Gaurko irekieran gainera jendearengan ikusi dugu gogoa dutela sagardotegitara itzultzeko, baita normaltasunera itzultzeko ere. Oso pozik gaude, gaurkoan 2022ko sagardo denboraldiari hasiera emango diogulako. Dakizuenez 29. edizioa da. Edizio berezia, garai zail batean gaudelako, baina esperantza daukagu, ilusio handia eta pixkanaka normaltasunera pausuak ematen ari gara. Lehen urtean, sagardo berrien eguna martxuan ospatu genuen sagardotegiak iritsita zaudela noski. Eta aurten esan dugu, egoera zaila da, baina gozen promozio egitea, hasiera pixkat zaila izan dua, dakizuten bezala, sagardogileak lan handia egin dute, sagardoa hemen eoteko eta gu esperantza dakau, pixkanaka, datuak eta hobetzen jungo diana, eta temporada hemendik hilabete batea hobira, hobeto normala izango dela, ez? Gu hortarako prestatu ditugu bai sagardotxea museoan eta aktibitate desberdinak eta
gogoz, benetan gogoz gaude lanian, lan hori egin eta aurrera joteko. Herri honetan estimatzen da sagarduaren txinparta, aldatzazue sagarrondoa, bere atxur, bere marka, urrengo urtian ez da izango aurten adina sagarta. Aurten sagardo berriari ongi etorria amak taldeko laukideek eman die Gurutzeta sagardotegian. Ibilbide luze eta oparoko lau emakume trekitilarik osatzen dute taldea. Aleitzei etxeak, Maixa Lizarribarrek, Amaia Orejak eta Kresolanok. Gure sagardo berria! Beraiekin izan gara eta esan digute ohore handia izan dela 2022ko txos boladari irekiera ematea. Sorpresaz, hasiera batian, baina kriston ilusioakin. Hau da, gure atea jotzea ona etortzeko, olako egun puntual eta polit batean, barrituta, baina ilusio handiakin. Bai. Mundiala da, izugarria. Eta geho jaso dugun ongi etorria eta guain arte izan da oso unkigarria dena. Aurtengo sagardoa dastatzen lehenak izan dira. Eta sagardua probatu da, lehenengoak izan geha. Eta txotxetik, gaur egun hori ere arraroa dela. Bai. Mundial. Sagardoare mundiala da. Oso edan erresa. Eta esan dute alkohol gutxiago dula, ez? Orduan, geixo edateko ere, ondo. Eta nola ez, sagardoak, sagardotegiak, musikak eta dantzak lotura handia dute txot denboraldiarekin. Trikitilari gehan etikan, sagardoa gure kulturan barrene dago eta gure soinua zesanik ez. Tradizio, esango dugu tradizioa diala biak ere. Bai. Horiek horrela sagardoaren denboraldi irekiera honekin, Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako sagardotegiak aste honetan hasiko dira ateak irekitzen. Ostera Eusko Jaurlaritzatik iritsitako azken albiste iso gizarteratzeko lana. Hori du helburua Eusko Jaurlaritzak espetxeen eskumenak kudeatzeko martxan jarri duen aukerak elkargoak. Presoen prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak izango dira aukerak programaren arrakastaren oinarria. Beatriz Artolazabal sailburuak esan duenez bart goizean Gasteizen eginiko agerraldian aurkeztu zuten aiera durretan. Eusko Jaurlaritzak espetxeen eskumena kudeatzeko martxan jarri du aukerak elkargoa eta gizarteratzeko bide gisa presoen prestakuntzarako interesa eta lan produktiboa sustatu nahi du Jaurlaritzak. Presoen prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak gainera izango dira aukerak programaren arrakastaren oinarria, Beatriz Artolazabal Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak adierazi duenez. Prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak dira, beraz, aukerak ekimenaren arrakastaren oinarri. Asteazkenean agerraldia egin dute Gasteizen elkargoa aurkezteko asmoz eta hitza hartu dute Artolazabalek eta Carlos Roy aukeraken zuzendariak. Izan ere Jaurlaritzak uste du presoak laneratuz gero, errezago zertatuko direla gero gizartean. Ziur gaude, gizarteratzeko eta laneratzeko bitartekoak gehitzak, segurtasun handiagoa ekarriko duela gure gizartean. Tximeleta bat izango da aukerak elkargoaren logotipoa, eta Artolazabalek adierazi duenez, presoek gizarteratze prozesuan egiten duten metamorfosia eta aldaketa irudikatzen du. Tximeleta bat da aukeraren irudia. Aldaketa adierazten duelako. Eta tximeleta efektua delako. Edonola ere Artolazabalek jakinarazi du ez dela gauza berria presoek lan egitearena, baina nabarmendu du hori indartu nahi dutela. Programa eta lantegi berriak hobetuz eta martxan jarriz. Halaber, laneratzea indartzea ez ezik, erregimen irekia sustatzeko baliabideak handitzea ere izango da Jaurlaritzaren helburua.
Eta espetxez 94 positibo atzeman ostean, Artolazabalek Euskal Autonomia Erkidegoko kartzeletan osasun arazo bat dagoenik ukatu du. Euskal Autonomia Erkidegoko kartzeletan 113 koronavirus kasu atzeman dituzte orotara azken orduetan. Positibo horietatik 94 presoei dagozki eta gainerako 19 presondegietako beharginei. Martuteneko kartzelako agerraldia da kezkagarriena 113 positiboetatik 70 bertako presoen artean atzeman baitira. Hala ere, Beatriz Artolazabalen Euskal Autonomia Erkidegoko berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuaren aburuz, ez da osasun arazo bat existitzen artean, bisean-bisak eta bisitak bertan bera utzitu Jaurlaritzak eta bakartuta aurkitzen dira kutsatutako presoak. Ostera hainbat ekitaldi antolatu dira Donostian, Txillardegi gogoan hartzeko haren 10. urteurrenean. Esaterako urtarriaren 11an Txillardegiren hizkuntza politikaren oinarriak eta bere gaurkotasuna hitzaldia egin zen eta bertan izan zen 11ako lantaldea. Ikus dezagun jarraian nola igaro zen solasaldia. Txillardegi hil zen 10. urte urrena dela eta antolatu dugun hitzaldiz eta ekitaldi sortari hasiera emateko. Euskararen arazoa ez da borondatekeriaren bitartez konponduko, badakigu. Euskararen arazoa instituzioen mailakoa delako politikoa da osoki. Dabait, hizkuntzaren muin hortan ardazten da etengabe. Naiz eta, badakigun Txillardegiren lanak, disiplina pila bat, jakintza esparru asko eta zabalero ikaragarria daukana. Baina muinean eta ardatza eta zentralidadean hizkuntza jarri dezakegu. Txillardegiren idatzietan abiak puntutik hasita, garaian hizkuntzaren auzia hor dago, baina izala diferenteak hartzen ditu. Hastapen batean, abertzaletasunetik sortutako euskararekiko interes hori eta euskara batuaren beharrak eta barra agertzen dira, baina gero kapak gehituz doaz. Bizi bat, garaikoa, kalekoa, etorkizunerakoa, balioko zuen bat, ontzeko alegina egin zutela ez. Eta gauzak horrela direla albistegiaren bukaerara iritsi gara, J. Martinaren kantu eta bideoklip berriarekin agurtuko zaituzte gaur bihar du izena. Beraz gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.